bihur gaitezen virus. Bihur gaitezen isil, ikusezin eta kutsakor. Eta virusek egiten duten bezala, salta ditzagun mugak, ireki leioak eta hautsi ditzagun etxe guztietako paretak. Sar gaitezen eskolatan, merkatuan, parkean, futbol zelaietan, sukalde bazterretan, tabernetan eta euren terrazetan, eta hondartzetan, eta sartzen garenean, sar gaitezen petirako. Bihur gaitezen virus, bihur gaitezen isil, ikusezin eta kutsakor. Eta virusek egiten duten bezala, kutsatu dezagun ama, aita, aitona eta biloba, medikua, lorezaina, dendaria eta bankuko zuzendaria. Eta kutsatzen dugun ark, kutsa ditzala bere inguruko guztiak. Guztiak eta gehiago. Bihur gaitezen virus, euskararen virus, eta ez da egongo gure hizkuntza geratuko duen konfinamendurik.